Kaixo, nik duela 8 urte edo izan nuen Getxoko Berbalagunaren berri. Garai horretan barnategi batean nengoen bitartean gure ikaskide batek esan zidan bera Algortara etortzen zela berbalagun talde batera. Eta gainera izan zen ostiral arratsaldetan. Ni pentsatu nuen eta pentsatu nuen, eguna proposada batez ere poteatzeko eta ondo pasatzeko. Orduan pentsatu eta barnategitik buelta hasi nintzen gogoz berbalagun talde horretan. Orain dela 2 urte pentsatu nuen zergatik ez. Eta aurten aukera izan dut eta aukeratu nuen eta esan nion nire buruari anima zaitez eta hemen nago. Benetan uste dut aukera polita da euskaraz egiteko eta jende berria, jende euskalduna ezagutzeko eta ez dakit sustatzeko edo euskarari izia emateko. Akordatzen naiz Erramoko euskaltegian egon nintzen urteak eta urteak klasetara joaten eta Erramoko euskaltegira joan ziren orkestera berbalagun proiektua. Eta bero bestaldetik akordatu naiz gutun bat udaleko gutun bat edo berbalagun taldeko izena emateko fitxa iritsi zen etxera eta ez dakit zen lehena edo bestea edo Lehenengo aldia izan zen euskaltegian bertan. Ze etorri zen ikusi taldeko elkarteko batek hitzaldi bat ematera eta hori izan zen lehenengo aldia. Baina gero interneten bidez eta Algortan bertan lagunak ditut berbalagun taldean, orduan horrela. Bizikleteroen lagun kuadrilla bat. Beraz, badago hor bat, David izena duenak, pixkat horren ardura hartu duela, eta berak, hilabetean behin ateratzen gara. Eguraldi hona bat imatago behintzat. Eta, honek, Davidek hartu du ardura pixka bat egiten ditu proposamenean nola joan gaitezke eta gero guztion artean erabakitzen dugu nola joan. Eta elkartu egiten garela batzuk hemen Faduran, beste batzuk Zubian, beste batzuk Bilbotik ere bat zela, Bidegorrian, baditu horrelako elkartzeko guneak edo puntuak eta aurrera guaz. Eta hori egiten dugu posta elektronikoaren bitartez. Aurreko egunean eguraldian nola datorren ikusi, bertan bera geratzen da edo aurrera egiten dugu. Oso dinamikoa da, ez bizikletagatik, baizik eta zera, posta elektroniko bitartez batez ere egiten dugu. Batez ere eta sinpleki ezan da disfrutatzea. Hau da, lotzea pixka bat, kirola gustoko dudan kirol bat euskararekin. Nik uste hortaz gabiltzala ez. Euskararen eremua zabaltzen eta hor gozatu egiten dugu. Lagunen artean eta euskaraz egiten dugula kirol hori. Niretzat berbalaguna izatea egia esan postasun handia dela. Inoiz ez nuen pentsatu euskararen munduan izatea edo egotea eta niretzat hori izatea amez bat baino ez zen eta gaur egun euskararen munduan murgilduta nago eta izugarri postasuna ematen dit horrek. Bada, ohitura bat bezala, ez dakit nola esan, baina astelenero elkartzen gara eta hor daukat zati nire rutina,
barruan daukan sartuta euskarari ematea zatitxo bat nire azteko ordutegian, beste zati bat, baina euskarari eman. Oso esperientzia polita, ze nik normalean lanean egiten dut euskaraz, baina lanetik aparte, lanetik kanpo ez dut normalean nire etxean edo nire lagunekin hitz egiten euskaraz, eta alde hori ere sakondu nahi nuen eta animatu nintzen eta hemen dago. Ostean behar da, hiru edo lau talde bai honaz. Baina nik nahi duten markatzen euskara ikasteko garrantzitsua dela lehenengo nagusientzako euskaltegia eta baita ere barnategia. Zer gertatzen da, zuk egiten duzu ikasturtea euskaltegian eta gero aukera baduzu barnategian egoteko oso lagungarria da ja ikasturtea ondo bentseko. Baina proiektu honetan bidelagunak ezartzeko behar da bigarren mailak egaduzu. Bigarren mailarekin zerbait behar gaiteko, bestela zaila da. Hainbat taldetan egon naiz eta taldetan beti oso ondo egon naiz eta gustura. Nire eskarmentua izugarria izan zen beti. Hasieratik, okerz banago 6 urte dara mago, agian gehiago. Baina hasieratik. Horatzen du lehenengo irtera egiten duela hemetik Bilbora. Bi ordu baino gehiago iran duzun hemetik Bilbora joatea, zer ginean jende pilo. Orain ja taldea txikiagoa da. Baina, jarraitu egiten dugu. Baina bai, 5-6 urte, baina uste dut. 3 urte. Orain dela 10 urte edo hasi nintzen hemen bertan, gela honetan. Hasi nintzen talde batekin uste dute ia sarrena da taldea hori. Eta hemen hasi nintzen oso lagungarri izan zen. Ni momentu hartan oso gutxi berba egiten nuen euskaraz, oso gutxi, baina lagungarri izan zen eta gero karrera egin dut. Batez ere berbalaguna proiektuak emandik konfiantza hitz egiteko orduan. Naturaltasunez eta hitz egiteko. Baita lagunak ere egiten ditugu eta hori inoiz eta txarto. Gauza batzuk lehenengoa lagunak egin dut, eta gero ezagutzen dut pila bat jente euskaldunak. Eta lagungarria izan da niretzat beste jenderekin berba egitea eta hitz egitea, noski. Baina batez ere moral eman da eta astiro aurrerapen handia egin dut. Mintzalde niretzat eskarmentu hona izan da, badakizu Mintzalde programetan orain dela 4 urte hasi nintzen, eta programa horretan hasi nintzen lehenengo Gipuzkoako Andre batekin, eta berarekin urte bat egon nintzen. Mintzanetan aukera bat euskara eksperba egiteko, internetaren bidez. Bakarrik behar dozu ordenagailua kamaragaz. Orain ordenagailu guztia kamara daukate, eta baita ere telebistak. Telebista berria daukate kamera, eta zu jarri behar dozu hori ordenagailua eta gero telebista osoan ikusten duzu. Baina, zer da programa honetan? Berba egiteko beste pertsonarekin. Bi pertsona mota dauz. Bat da bidelaguna, euskara dakiena eta bidelariak euskarak ikasti gareno. Baina ez da izan behar bidelagunak, ez da izan behar irakasle baizik eta euskaldun bat, bakarrik jakiten baduz euskara, euskara praktikatzeko. Programa hori doan da, ez duzu ordaindu behar, kobratu ez, baina zuk eta daukazu aukera, Mintzane sartu eta zuk daukazu aukera maiztasuna, zenbat aldiz nahi duzu egin gero. Normalean, nik beti aurko baten dute astean behin da polita.
Eta astean behin zuk daukazu aukera egunak jartzeko, zu jartzen duzu egunak eta ordua. Orduan ja, han antolatzaileak jartzen dizu zurekin beste pertsonarekin berba egiteko. Oso importante da eskematxu bat egitea. Lehenengo egunak, zu esan behar duzu, nosaren, bizitzaren zer egiten duzun, eta batez ere zaletasunak. Zaletasun esaten baduzu eta besteak erantzun du olako gauza, gero ez daukazu arazorik urrengo saioa daukazu ja pizkalana eginda. Eta oso garrantzitsua da. Gainera, tituloa behar dutenak oso lagungarria da olako sistema, ahozko azterketa olakoak izaten dira. Ni orain 3 pertsonarekin berba egiten dut. Hasi nintzen, orain dala 4 urtea zen nintzen Pilar Larrazabalekin, hori da Donostian bizi da, eta oso Anderi bazan, eta bera euskara mailatu bazan. Baina gero beste 2 pertsonarekin ibile nintzen berba egiten, eta orain ja 3 pertsonarekin. Bata da Jon Ariño hemengo Algortakoa. Eta berarekin astean behin egoten naz urte bat berba egiten. Baina beste pertsona bat da Valeria García, bera da Argentinakoa, Pampakoa. Eta meritu handia daukate hango jendea, han Euskal Etxean pilatu jende dago euskara ikasten. Eta haien egiten dute ikasketak interneten bidez. Baina gero, urtean behin joaten dira barnategia. Baina barnategia joateko 1.500 kilometro joaten dira. Ez pentsamen bezala. Baina, ez bakarrik, bera da talde bat dago ni ezagutzen du talde osoa, eta haiekin berba egiten du nozian. Baina, Valeriarekin astero bat egiten du. Eta iaz nintzen Labain euskaltegian batu ere zatik Bizkaieraz ikastera. Eta ni eskatu nion Kristina Tapiari ia badagoen bizkaitarra bat hori praktikatzeko bizkaiko euskara. Eta deitu non, eta Floridan bizi den gizon bat, Pedro Mari Sarri, bera Cesar Punta pelutaria zan, eta Florida joan zan, Miami frontoia jolaztera, eta eskondu zan eta 40 urte daraman. Eta bere euskara oso bera musikakoa da. Eta enbeita famatua, bertsolari famatua iloba da. Eta bera ere bertsolari moduan askotan abesten du bai. Eta berarekin oso ondo konpontzen gara. Adinako gara eta zaletasunak bai sukaldatzea, bai abestea, bai bertsolari buruz eta treti zaleak eta denetariko. Baina normalean mintzare saioa dira ordu erdi. Baina guk egiten dugu ordu eta erdi. Aurten, nire lehenengo urtea da, eta aurten ikasturte hasieran afari bat izan genuen, eta joan ginen eta elkartu ginen ez dakitzen bat 21 pertsona edo, eta oso interesgarria izan zen, ezagutzen dituzu beste taldeko pertsonak, eta oso denbora tartetxo bat izan genuen elkarri ezagutzeko, eta oso esperientzia polita izan zen. Bai, egizu montatza dituen hainbat gauzetan ibili naiz. Orain nola burura etortzen zaizkidanak dira, bai zagardotegira, oso ondo daula, baita ere zagardotegia, zegillo, bai, eski iraupera egitea, zonportera guazenean, hori gomendagarria oso polita da, eta hori bestea ere, zagardotegikoa bai, baina arrutagoa da, ez? Baina zonportekoa ere oso interesgarria da, eta orain parte hartzen ari naiz baita ere, egizutik sortutako sortua izeneko ekintza baten, hau da, hortu ekologikoak, bagara 24 lagun edo, 24 partzela desberdinetan, 24 hortu baratzen,
eta hor era modu autogestionari baten, aurrera baten ditugu, norberak bere partzelatxoa, eta hori da baita ere euskeraz ez dugu euskaraz lantzen, zen horrek ez dauk hizkuntzarik, baina hor hortuen inguruan edo eremu horretan danok euskaraz egiten dugu. Eta ez dakitenek, saiatzen dira euskaraz egiten. Bizita kulturalak eta egiten ditugu, baita Zaragotek ere jaten gara, eta mendira, denetarik egiten da. Berbagunen sartuta, gero egizuren propaganda edo egizuren gauzak ikasten dugu. Ni askotan egiten dugu txangoak, bai Zaragotegira, edo bai elkartzen garen bide laguna edo mintze lagunan Euskal Herrian osoan oso txangoa polita izaten dira. Baita literatura antzukoan hemen egoten gara eta oso interesgarria da. Baita ez dakit zenbat afari, Euskal Afari eta Euskal Baskari eta mila gauza dago, egizuren ekintzak pila bat dago, edozein gauza egin gaitezke. Niri gustatu zait asko aipatzen duzunean tolerantzia. Tolerantzia hitza eta horregi ematen duzun esan gura. Eta esaten duzunean balore garrantzitsu bezala tolerantzia nahiz eta empatia ez dut. Eta zelan den eukizen duen konzeptu desberdin bat eta gero zelan garatu duzun. Eta geratzen zaila horrekin, bakarrik tolerantziarekin gehiago zikitzen zenuena, orain... Horiek dira bidean ikasitakoak. Holan berezirik ez, baina bai igual konturatu naz jende hori ezagutu dudala eta jende euskalduna eta gero topatu naiz beraiekin beste gauzetan. Udaleko beste antzokian edo tabernetan edo kaletan eta batean beti egiten dugu daukagu kultura gero euskaraz egitea. Eta hori niretzako da berezi egiten du, harremanek bereziak egiten ditu niretzako. Niretzat euskara bera da esperientzia. Ni ja no pein no canas, esaten dan erderaz ez da. Baina urte batzu ditut eta nik atzera begiratzen badut, nire bizitzan zorionez, suerte izan dut eta euskara izan dut nolabaiteko ardatza. Zeren, nik gaur egun nire emaztea dena, euskaren bitartez ezagutu nun, gau eskola baten, nire lana baita eskolaren inguruan izan da, baina sekreto bat kontatuko dizuet, jende gutxi dakio da, sekreto hori. Ni euskaldun berria naiz. Zeren, norbera bere egoera bizi izan zuen, gure garaian desberdina ziren, eta hori euskaldun berria naizela eta harro sentitzen naizela. Pasan nintzen, nire garaian esaten gendun ari naiztarra naizela, ez? Euskara ikasten ari naiz, ez. Orain nila naiz mintzalaria, berbalaria, itzontzia, nahi duzuena, baina euskaraz egiten duen bat. Esperientzia oso polita dela eta horregatik jendea animatzen dute berbalagun taldera apuntatzera. Aizu, apuntatu berbalagun taldetan eta osatu euskaraz, berbalagunekin egoteaz eta hori da gauza guztia.